Haitite gezuan mundiala, gogorra atope. Anedota asko jekaz, asko. Ni mutiko zuen sortzi behatzi urtekue, eta amak ez eustan, Iñaki, edo haititei kopo bat. Kopo zuan, botella erdi ardezu ize, da txoizo musturro bat, basarrezetan lehen beti zegoen, txarrikizia, danleti bete egotu zuen. Edo egozu, bale, egon dut. Hortu den, topone joan, gerriki beda, prakakin, gerriki goa, ez. Temperatu die, bos azpiki edo, bos azpiki. Jegoan edurre egin badi, zuri. Leiziaz. Zuri, oso bat. Ezan utxan, haitite, ez dugu zu utxan, Utsa, zer, gu pasatu duzuenekin, pasate hau ez kontestazio egin guztan. Zerako pasako zari ezan. Horra, anedota asko ezegat. Beste bat ezegat, anedotia oso serviziala zoa da, dani lagun zegura. Lagun bati gaztelun, basarri herri jagoan. Orduan, etxe herrien abatze zuan, normalmente basarri, etxe herrien abatze zuan, eta zeutxan, lagunek ez zeutxan, lagunek zuan Rafael Beute. Txampertako plazan bizizioa zen, banku egon zuen bat, hoi etxe dane behena zuan. Da basarri zeukan gaztelun. Erreitzakoan ganeu da dana, etxe herreien batzen lagunduko iztekit ilusio, ez da lagunduko ba. Juzo zen, azizua zen Abadiñon azizua zen, iparralde dana erregorri joia. Uia ziena, bizi zoazen gogorra. Bizi zoazen, burdini emogu, bizi. Da hane iparralde basarri erra da ikuste zenian. Haitite ezatutxan Rafael, hemen inne Hane beti gehitxu mututxean ba, laguntasun gehitxu. Negarri bagari. Beste nago arduatu. Kontu konzio badi kriston bihurtzi batu jaian, da itxabian basarire konpuntu ganeu eta danerako dugu. Bizi etorri zuaz. Boto jaiga zen, dozena bat egura. Oinez joeteko, iparralderaino eta Gipuzkoa pasatzeko eta... Oinez zian.